joan soseuz, lasai joan, aizea lagunda aldaketan, joan soseuz, lasai joan. Bueno, Olatua zaintzen Manu Ortegarekin egindako, berak irudiak egindako liburua da, eta da, bi anai arrebatxo doaz hondartzara, amarekin doaz, baina amak, mandatutxo bat egin behar du eta bakarrik usten ditu. Orduan bera gelditzen da arrebaren zaintzaile. Eta, arreba joaten da ondar itxasorantza, esaten dio kontu zibiltzeko, eta derrepente konturatzen da arreba falta zaiola. Eta azten da ero bat bezalaxe, arrebaren bila, eta azkenean bilatzen du, baina ezin dute tartean zertzu gauza gertatzen diren, eta berari zergatik arreba hori galtzen zaion, zeren eta bera zaintzaile gelditzen da, eta begibiztan daukalako arreba momentu guztien, orduan sekretua liburuan dago. Beti ere, pentsatu behar dana da, publiko horrek, hau da, hartzailearen ezaugarriak zeintzu diren, da norbera ere jarri behar da hartzailearen mailan. Ez gorago, ez berago, maila berean. Egia da, kasu hauetan, marrazkik ere asko laguntzen dutela, irakurketa bikoitza egiteko aukera ematen dutelako, ez da, eta batez ere, hain txikiak diren hauentzako. Baina klabea da euren pare jartzea. Neska bat leku inposiblean, oso leku inposiblean neska batentzat, hasteko kartzela bat da, kartzela hori apaizena da gainera, orduan gizonezkoen kartzelan eta gainera apaizenean neska bat agertzea edo infiltratzea oso imposiblea dirudi. Baina gertatu zen fikzioan behintzat, eta fikzio horretan egia ere badago zati bat. Zeren hau gertatu zenetik urte batzutara, Joseba Zarraunandiak eta Pikabeak ihes egin zuten bafele batean. Beraz, kanporanzko balio izan bazuen, barruranzko ere balio zezaken. Beraz, barrurantz norbait sartzea posible bazen, nahiago nuen neska bat sartu mutila baino. Eta hortik aurrera, han daudet pertsonaiak egiazkoak, oraintxe 50 urte gertatu zen hori, ia 50 urte, tunel bat egin genuen, Zamorako kartzelan, kartzela hori Elizarena eta Estatuarena zen, kartzela konkordatarioa, munduan ez da izan horrelago kasurik, hantxe egonden eta tunela bukatu egin genuen. Baina bukatuta, ihes egitea bakarri falta zenean, tunela erori egin zen. Orduan, ihesa posiblea zen, zeren tunela bukatua zen, baina ihesa bera ez zen gertatu, horregatik gauza imposible batzuk gertatu zirenan. Hitzen airea da, 19. mendearen amaieratik gaur egunera arte, idazle eta musikarien arteko elkarreraginetik sortutako kantagintzari buruzko gogoeta bat. Eta azpitituloa den galdera horri erantzunez, zeri kantatzen diogun euskaldunok. Esan dezagun, 20. mendea amaierara arte, identidadeari kantatu diogula batez ere. Eta identidadea beti ardaztuta, hizkuntza, lurraldea eta fedearekin 50. urtera arte eta gero klase, borroka, klase kontzientzia, gatazka sozialei lotuta. Baina gure identidadeari, galtzaile izatearen kontzientzia kolektibo batetik aldarri egiteko kantatu dugu. Eta gero hor, 80. hamarkadaren hasieran ja aldatzen da. Idazle eta musikarien arteko kantagintza. Eta hor hasten da bide bat, zeinak ekarri gaituen gaur egunera arte, evidentea ziren mezuetatik sugerentzia, iradokizuna, interpretaziora ekarri duten kantagintzara. Orduan nik liburuan egin dut, alegindu naiz behintzat, garapen hori azaltzen idazle eta musikariak aurkeztuz. Carlos Garaikoetxea, lider bat lehendakari liburu hau, da kazetaritzatik egindako liburu bat, eta Carlos Garaikoetxearen biografia jasotzen du, ezta? Hasteko pertsonaia politikoa jakina,
Garaikoetxea izan zen, gerra osteko, diktadura osteko, lehen lehendakaria Jose Antonio Agirrerekin lotzen gintuena, eta izan zen, Gernikako estatutuak ahalbidetu zuen jaurlaritza martxan jarri, eta diseinatu zuena eta antolatu zuena, gainera halako zera batetik, herri ikuspegi sendo batetik eta paradigma modernotan, ez? Dana dela, biografia danezkero alderdi pertsonala ere sartzen da. Zer nolako pertsona dago guk, ez? Telebistar ikusten dugun Carlos Garaikoetxea horren atzean. Maila intelektual izugarriko gizona, batzutan erudizioeraino iristen da, esate baterako, hemengo historiari buruz eta ari denean. Badu analizirako gaitasun, argitasun, handia, aparta, eta gero ikusten da, batez ere bere ibilbide politikoan antolaketarako ere gaitasun handia izan duela, eta elkarrizketa, hitzegit hori atsegin duen pertsona da, eta gainera hori edozertaz hitzegiteko prest jartzen dana. Nahi duten panfletoan gaur berriz argitaratu dute azalean gezurra